Kaixo, gu Otainoko sukaldariak gara. Astero bezala hemen gaude. Naia Martin, Lara Garcia eta nik Gorka Robles. Txokolatea asko gustatzen altzaizue. Toki egokian zaudete. Txokolatezko kulantak nola egiten diren erakutsiko dizuegu. Erreza egiteko eta erreza osagaiak aurkitzeko. Eta ze osagai beharko ditu? Hauxe izango dira osagaiak. 125 gramu irin. 150 gramu azukre glas. 150 gramu gurin. Eta 250 gramu txokolate. Venga, Lara, zuk esplikatu nola egiten diran kulantak. Orain, errezeta nola egiten den erakutsiko dizuegu. Lehenengo eta ahaztu gabe labea 180 gradutan jarriko dugu. Gero arrautza eta azukrea nahastuko dugu. Nahastean txokolatea mikrourinean sartu. Eta 30 segunduro ikusi, ez erre dadin. Eta azkenik baino marian sartu. Hola, zailagoa egingo zaizue erretzea. Txokolatea ondo urtu denean, ozten utziko dugu. Gero, arrautza, azukrea eta gurinarekin nahastuko dugu. Ondoren, irina botako diogu. Dena daukagu budinak edo flanak egiteko moldeak etxean. Hauek erabiliko ditugu kulantak egiteko. 3 laurden beteko ditugu. Gero pintzelada batzuk eman eta prest egongo dira 10 minutuz labean sartzeko. Labetik ateratzean, venga Naia, atera labetik. Ozten utziko ditugu. Geroxiago, ozten direnean, plateran jarri eta natarekin eta txokolatezko birutekin oso goxoa geratuko zaizue. Oberena geroxiago gertatzen da. Kulanta puskatzean txokolatea aterako zaizue. Eta hau da gure errezeta. Onegi!